Kaixo, ongi etorria La Loca de la Casaren kakoratz-lanean hasteko online kurtsoaren 11. gaira. Kaixo, oraingoan ikasiko dugu proiektuak ixten. Alde batetik proiektu karratu bat itxiko dugu, ondoren borobil bat, eta proiektu bat amaitzeko, ondoren apaingarri moduan, 2 puntu mota erakutsiko dizkizut, ertzak ondo ixteko. Bat, hau izango da, puntu irristatuak dira eta horrelako itxura daukate, eta ondoren karramarro puntu hau ere egiten ikasiko dugu, proiektu baten ertzak egiteko orduan. Beste aukerak ere badaude, abanikoak, gure irudimenak ekartzen dizkigun gauza guztiak daude, baina hauek 2 basikoenak edo oinarrizkoenak ikasiko ditugu. Hasiko gera proiektu karratuarekin, karratu hau amaitzen ari naiz, azkeneko puntua falta zait, eta amaitu dut. Ez diot apaingarririk egingo, beraz, bakarrik elitzen zait, katetxo bat egitea, aria tiro egingo dut, aria hemen moztu, hemendik pasa, eta hau hemen tira egingo dut. Eta horrela korapiloa itxita dago. Eta orain, 2 ari hauek gelitzen zaizkigu soberan. Beraz, artilea josteko jostorratza hau hartuko dut. Eta ari hau galdu egingo dut. Ze hemen mosten badet, erresago askatuko da, beraz. Ari hori galdu egingo dut. Hasiko naiz hemendik pasatzen. Oraingoan ariak hartuko duen bidea aukerakoa da. Nik adibidez ertza hau aukeratu dut, baina beste ertza ere aukeratu dezakezu. Horrela galtzen joango gera, beraz korapiloa hemen dago, eta aria ikusten duzun bezala, hortik galtzen dijoa. Eta iritsi gara oneraino, eta hemen gura izarekin moztu, eta itxita gelditzen da. Beste aldearekin gauza bera egingo dut. Jostorratzetik artileare erabiltzeko jostorratza erabiliko dut. Hau plastikozkoa da, baina burnizkoa ere badauzkazu merkatuan. Eta hemen gauza bera egingo dut. Ari hori galdu egingo dut, puntu hauen artean. Eta hemen moztu. Eta horrela, proiektua ondo itxita eta garbia gelditzen da. Proiektu borobilonekin hasiko gera orain, azkeneko puntu altua falta zait zirkunferentzia amaitzeko. Egiten badakigun bezala, hemen 3 katetxoen azkenekoran sartuko dut kakorratza, ari hartu eta irristatu egingo dut, borobila ondo amaituta dago, eta orain berriro ere katetxo bat egingo dut, aritik tira eta moztu egingo dut. Aria ondo pasarte, arienetatik tira egingo dut, korapiloa ondo lotu dadin, eta orain gelditzen zaigu hasierako lokarria eta amaierakoa izkutatzeko. Nik kasu hauetan, ziurrago eta itxiago gelditu dadin, naiz txanoa izango balitz, poltsak, edozein proiektu borobil izanik, egingo dudana da kanpoko ari hau, nire jostorratzarekin, barrukoa dagoen lekura eraman. Eta bertan korapilo bat egingo dut. Aukeran, bakoitzaren estiloaren arabera, ari hori galdu dezakegu, modu karratuan ikasi dugun bezala, galdu dezakegu ertzetik eraman da, baina
alik eta ertz gutxien gelditu dadin, ingo dudana da, hau. Aria, atzeko aldetik, beti. Erdikaldera eramango dut. Ondo izkutatuta. Eta orain, bi lokarriekin korapilo bat egingo dut. Horrela, bi ertzak ondo lotutak gelditzen dira eta hau erdiko aldean gelditzen da. Orain, berriro ere moztu egingo dut ari luzeen hau. Bi aritxo hauek gelditzen dira eta egingo dudana hurrengoa da. Biak batera, hemendik galdu egingo ditut. Nahi badituzu banaka galdu ere egin dezakezu, hori ja aukeran. Baina ja bi korapilo ditugu ondo itxiak eta bi puntada besterik ez dizkiot eman, baina ondo itxita gelditzen da. Eta hemen aria moztuko dut. Horrela. Eta gelditu da lana. Aurreko aldetik ondo itxita, ez da ezer ikusten, eta atzeko aldetik, hemen iskina dago justo, baina oso gutxi gelditzen da. Eta ondo gelditzen dira izkutatuta, eta ondo ziurrak gelditzen dira korapiloak. Ikasiko dugu orain, puntu irristatuekin ertza egiten, pieza borobila hau hartu dut adibide bezala, bukatu dugu zirkunferentzia, eta orain puntu edo apaingarri moduko puntu hau egingo dugu. Gogora ezazu, bai hau eta bai karramorro puntua egiten ditugunean, txanoren bat egiten baldin bazara, puntu hauek elastizitate pixkat kentzen diote lanari. Beraz, oso justu baldin badakazu egina neurria, eta oso estua gelditzen bazaizu, kontu zibili puntu honekin, ze agian ezin dezu gero txanoa jarri. Beraz, kontuan eduki ezazu, eta agian ez da puntu komenigarriena kasu horretan. Oso erresa da puntu hau egitea. Puntu irristatuak dira, bata bestearen atzetik, ikusiko dugun bezala. Aria kakorratza sartuko dugu, aria hartu, bikatetxo hauek, eta gogoratu irristatu egiten dugula puntua. Ez dugu beste bat hartzen, baizik eta kakorratza sartzen dugu, aria hartu eta irristatu egiten dugu. Oso garrantzitsua da, kasu honetan, aria nahiko solte edukitzea. Ez azazu fuerte estutu. Estela, elastizitate hori askoz ere gehiago kenduko dio. Beraz, saiatu zaitez, eraztunak nahiko solte egiten. Oso erresa da, kakorratza sartu, aria hartu eta irristatu egin behar dugu bakarrik. Eta horrela jarraituko dugu. Borobila amaitu arte. Ikusten duzu nola uzten duen trentzatxo hau, edo katetxo hauek, besteen ondoan, hauek dira azkeneko lerroko puntuak, eta kanpoko alde honetan marrazkia gelditzen zaio. Ikasi genuen oinarrizko puntuen gaian puntu irristatu hau egiten, marrazkiak egiteko ere erabiltzen zela ikusi genuen. Kasu honetan, ertz horretan apaingarri moduan erabiltzen dugu, eta baita ere apaingarri izatez gain, gorputza ematen dio iskinari. Ikusten duzu bezala, eta oso presentzia polita. Horrela,
borobila amaituko dugu eta kasu honetan ere itxi eta ariak izkutatuko ditu. Iritsi gera amaierara, azkeneko puntua irristatuko dut, orain katetxo bat egingo dut, eta ariari tira egin, oso luzea baldin badakazu, moztu, eta hemendik tira egingo dut, korapilo hau ondo itxita gelditu dadin, eta orain, aurretik ikasi dugun bezala, puntuak izkutatuko ditugu. Jostorratza erabiliko dugu, eta horrelaxe. Ikasi dugun moduan, atzeko partetik, aria gidatuko dugu erdiraino iritsi arte. Modu honetan oso txukuna gelditzen da, azkenean ari guztiak leku berdinean daude zentralizatuak, eta orduan, lana askoz ere garbiagoa gelditzen da. Horrela. Orduan, iritsi gera, hemen dazkagu bi aritxoak, hemen korapiloa egingo dugu, nik nahiago bete bi korapiloa egin, eta ondoren, ikasi dugun bezala, bi aritxo hauek hemendikan galduko ditugu, eta listo, lana garbi-garbia, ondo itxita, eta puntu irristatuarekin ertza egina daukala. Gira ze polita gelditzen den. Oraingoan, ikasiko dugu karramarro puntua egiten, apaingarri bezala ertzeetan. Orduan, lerro hau amaituko dut, puntu baxu batzuekin. Lerroa amaitzerakoan, katetxo bat hartuko dut altuera hartzeko, eta normalean buelta ematen diogu lanari. Kasu honetan, karramarro puntuak bere izena zor dio norabideari. Beraz, puntua atzeraka dijoa. Orduan, hurrengoa egingo dugu. Izango da puntu baxu bat egitea bezala, baina alderantziz. Hasieran nahiko zaila dirudi, baina oso erresa hartuko duzu. Lehenengo egingo dugun gauza, aurreko puntuan, kakorratza sartu, aria hartu, hor dauzkagu bi eraztuntxoak, eta bildu. Berriro ere atzeko puntuan kakorratza sartuko dugu, aria hartu, eta bildu. Horrela. Ikusten ez da bat ere zaila, baina norabidea ezberdina izanik, batzuetan kostatzen du pixka bat. Hartzea. Horrela, atzera kakorratza sartuko dugu, aria hartu, bi eraztuntxoak ditugu, eta horrela. Horrela. Eta gogoratu ere, apaingarri edo puntu honek, besteak bezala edo puntu irristatuak bezala elastizitate pixkat kentzen diola lanari, ez gogoratu txanoa egiten ari baldin bazara, kontutan edukitzea. Azken aldiz errepasatuko dugu, sartuko dugu kakorratza atzeko parte honetan, aria hartu, bi eraztuntxoak ditugu, bildu, eta listo. Egina daukagu karramarro puntua, begira ezazu nola gelditzen den, sierra moduko bat egiten du puntutxo hauek, atzeraka horrela geldituta, eta oso polita gelditzen da.